Ai, ama, atzo ondartzan hiri nintzen, eta ustet ostu initzala. Eta hemen jarri behar naiz ni, hola xe, bauak iten, txikitan zuei saltzitzuen jartzen hola, bauak iten, da... Osta, baina honek arpegia errebestit ez egiten, eta gainea, ez dakit, menta ostoen bat, eukalitu pixkat, arginen izan da iguale, perexil pixkatekin hau, ez dakit, ez tarriako balioiko iten, baina esateko vitamina C asko dakala. Orduan, botako deu, eta hemen txekatuko naiz, bautxo batzuk egiten. Nia, ba! Joseba, ze musein hau? Ondo? Txeki, pa. Hau baina hobi dakela sauna un bat hartzia, Bai, eh? Bai. Baina mire izan txeko hola eukaldituak inda, pelexia, sartu zio igual vitamina gehiagi, ez da? Igual gehiagi, eta ez da efekto behar. Efektuak ez, ez da? Baina zu esatetun bezala, igual sauna hobeto, ez da? Eta gaina Finlandiarra... Hobeto. Areta hobeto, ez da? Areta hobeto, bai, Ze, sauna egiten ibiltze zate, ez da? Eiten, o jartzen, o zertan zehazki. Eiten ez, baino... Hoita marrat urtean, 40 sauna ekarri ditut, lagun, eta ez da negozioa, beti borondatez, 40 sauna ekarri ditut Finlandiatikan, Euskal Herrian zehar, eta baita Segovian da, Sorian da, ere pixka zabaldu deu, afizioz. Zeratikan, etxian ingendulako, arruan, Zumaian duan, gero jaiotetxe, nire semea laben jaiotetxean ingendun sauna, lagunei gustatu, eta nik nahiko, eta hola, pixkanaka, nik lagundu diet, hori bai, erakitzen, eta baino oso osasungarria diala, ez da osasunantzako, eta terapia eta daneako, ez da? Daneako, gorbutz eta harimantzako, zikina botatzeko, toksina botatzeko, relajatzeko, lo hobeto iteko, eta baina baita ere lasaitzeko, eta barruak baberetzeko. Baina baina hori hotzegin jaek, ez da? Bueno, danak laguntzen, kompatibleak, ibili eta gero sauna bat hartu. Itzultzailea iz, ez da? Bai, itzultzailea, bai. Ofizioz, 5 urte itzulpen gintzen aritzen. Eta kanpina ere bakazu, ez da? Bai, bandala 5 bat urte edo, esautu nun, orduan, amets bat baneukan, hain zuzen sauna Finlandiarroiek, hemen ereiteaz gain, leku polit bat aurkituzke Euskal Herrian, eta zutako egurra, balio, bandikan erabiltzen dana, eta bezia dana eta bar, gustora ingo nukela sauna publiko bat. Edo zen joan dadin, sauna hartzera, eta egurrezko sauna, ez elektrikoa, ez kiroldegitako eta elektriko hauek. Baizik eta benetakoa naturan, kanpoan egongo dena, naturan erdian, eta zuekin zeratuta, berotuta. Orduan, kanpina hau ezagutu nu, bandela 5-6 urte, maite mindu nintzen seko. Zein da kanpina jakiteko men jendia? Bai, Artaza, Urederra. Bai, Urbasazpilan, Urbasatik Lizarra aldea gesten aigela. Lekua zoragarria da, maite mindu nintzen lekuekin ere, eta esan nien zer dutze zaizu hemen sauna Finlandiarro bat egingo balitze edo, eta horrelaz izan, nire historia. Eta azkenian sartu ginen sozio, eta lanian ere bai. Bain garatuko ditugu goza edanak, zukaldatzen du mitatzen, zer muzibiltzea, koxinan? Gutxi, azken aldion, baina ondo, gustatzen zait. Bai, gustatzen zait. Pixka gehiago hartuko jo, vitamina Z pixka tematiten, Kontxa ziko gehiago zailua, raspeila nizien erretzen, mega! Bueno, lagunak eta tokaio, ingo deuna da, babak, bakailuakin, eta hoi gutxi balitz, jarriko jauna da gainen. Txorixok, kuruskari bezala hogiakin, arrautatxo bat, eta 8 bat ingo jau patatakin. Eta hoiteko ingo deuna da, hauek, egosi txiki bat eman, eta gero ingo deu tipulina goxatu zartailan. Eta hoi egosita denean, bertara gota, eta hortxe bukatuko dugu egosten. Beste alde batetik ingoituguna da oliotan, konfitatu bakailuak, batzu jakin, eta gero ateako deu, eta laskatxo jarriko ditugu hor gainean. Horrekin pilpiltxo bat ingo deu, gainetik pixka gotatzeko.
Beste alde ingo deuna da, arrautzak eskaldatu. Arrautzatxo bat jartzeko platenan erdin. Hemen txistorakin, eta hogi pusketa batekin, txiki-txikiin, prejitu, eta kurruskari pixka batako jo gainetikan, eta baita eringo dugu, oetxo bat hau guztiai, patata panadera batzuk moztu, tipulinakin goxatu, eta azpin jartzeko. Eta aldi beria mingaina eman berdio. Ados? Ados, oso Gero terapia biako dugu, hau jadana banda gero, Bueno, hau esan da, ingo deuna da, beitu. Alde batetik patata jarriko ditugu, martxan, honet denboa gehien emango egula, zu patata zuritu eta ni tipulinan jarriko jo martxan, bale? Eta hoi martxan jartzeko, beitu, zuri gailua hemen. Zuritzeko eta hemen txelabanak, bale? Eta hoi jarriko dugu hemen txe martxan. Eta beste alde ere bai, naiz, beste tipulina goxatzen, beste lapiku batian. Venga, bakailua geho xio jarriko dugu martxan. Bada lapikua. Bada lapikua, bai. Berko dugu, Zeratik gero ere bakailua jarri behar dugu martxan, baina lasai jungo geha, presi gabe. Bueno, kontatu behar diguzu, Joseba, liburu eta guzti, etorri zea, sauna on, ezta? Nola sartu zitzaitzunain barruan hau, saunan historia hau? Bueno, bandala, laizter berrogei urte beteko dira, gaztetan nintzala, bizikleta hartu eta Finlandiraino jo nintzen, bidaia luze batian. Bizikletan, hasita goraino? Bizikletan, bai, eta negu gorrilan ere, bai, sei zazpiko negua tokatu zitaian bidean. Ni orduan txetiti jartzen egin duan bai, orduan balaiz. Bai. Bueno, urte hortan ni Finlandira. Eta han udara pasatzeko asmoz, 3 hilabete pasatzeko asmoz, baina 3 hilabete beharren 3 urte pasan egin. Me katxila, mar. Eta zer dago tartian. Imaginatu. Maitasuna. Maitasunak izango nuke. Bale. Lehen da bizi, egia esan, Euskaldun bezala Finlandiakin maite mintzen. Zen, hizkuntza aldetik, Europa guztia zeharkatuta gero, lehenengo aldiz ez nun azalpenik eman behar, zertzen euskera eta nondik zetorren da. Jendeak, ezautute zuen? Baski, tenio, zerra, baina frantziarrek ez dakite zer da, ez? Eta alemanek ez, eta daniarrek ez, eta nik galde, zer gertatzen da, zeatik ez diazue galdetzen gehiago. Where do you come from esan, eta Basque Country, eta baski, eta ja. Gertatzea, Finlandiarren hizkuntza euskera bezala. Bakala lotura bat? Oso loturaik ez, baina daukaguna da pre-indo-europarra dela, aurre indo-europarra. Hau da, behaien hizkuntza eta gurea oso zarra dira. Europa mendebaldean, zarrenetakoak. Orduan, Finlandian eskolan ikasten dute beraien hizkuntza, filologia pixkatik, da fino-ugriarra, hau da, Finlandiera, Ungariera, Estoniera, Samiera eta familia oso bat badago fino-ugriarra deitzen dana, bai? Orduan, beraiek eskolan ikasten dute, beren sustraiak nundi datozen, eta erakusten omentzieten... Euskerare badaula, beste bat Europako hegoaldean badala hor Pirineoetan, Frantzia eta Espainia eta herri bat baita ere hizkuntza aurre indo-europarra hitz egiten duna. Iztiala bakarrak alegia. Eta bakarra, gugea, umesortak. Eta haiek euskalduna dira, eta orduan behaiek zerbait bazekiten. Orduan, egizan, emaztea dudana, esautu baino lehen, Finlandiak imaite nintzen, hau zer da. Eta gero, Finlandiak esautzen hasi, gogorra ere bada, hori esan bada, baina naturak duen garrantzia, jendearen naturaltasuna gauza batutako, eta asko gozatu zen, eta gero sauna ezagutu nun, eta ostras, zer da, hau ez da nik ezagutu nun sauna, kiroldegikoa eta fitness eta txorradita, ez dakik gauza serioa da. Sauna erlijio bat bezala da, ez da? Kasi. Ila etxe guzti, ez dela, ez dakitzen bat herritarren gatzako, ez dakitzen bat, ila lauentzako sauna bat daola, ez da? Gehiago, ez da? 5 milioi terdi biztanle, eta ila 3 milioi sauna dauzkate. Bitik bat. Kotxiak baino gehiago. Nire Finlandian egon da nitxok eta ikiarri gustatu zitzaiten, nola eken, zel lagoa dan, aldi berian, eta lakuak, pinuteia baino geldio, egia zen aldea, joniton, zen mekin, yellow puki eta esautzea, nola zan, Joulu puki. Han eman zitxon txupetian ere alabak. Joulu puki. Baina parajiak ero hango egurrezko etxe horietan, gio nola hartzeguen danak, arandanokin da indako tetxo bat bezala. Flipa unian, osea, txakurrakin jaskiakin da Jaskiakin, trineuakin da lasterketak iten, da, bai. Oida beste mundu badek, ez da? Bueno, baita, nik uste, euskala bereizgarri batzuk, magia puntu bat daukaten ez, baina guretzat bereziak iten dienak, bai.
Bueno, eta orduna mantendutan saunakin, Bai, maite mindutan saunakin, zen netzako gura izan zen gauza, bueno, espeziala. Eta gero baita ere, claro, emazte duan amia zautu nun, eta, claro, seginan baita ere, zertan, eta, claro, sauna baten zautu zinaten? Ez, lanian. Vale. Baina, han zautu ginen bai, eta orduan, 3 hilabete pasata gero, nik hemen jarraitu behar dut, pixka batean, azkenen, 3 urte manitu. Eta 3 urte horietan, bere aitaren bidez, bereziki, nintzen saunaren kultura nola gehiago sartu, hobeto esautu, eta gehiago maite mindu. Egia esan, hane bain genuen, ruta hortan, egun ginen lan gabonetako buelta hortan, geho jun ginen ere bai sauna berezi batzuk ikustea, eta eotea, eta bainatzea, aurrena laku izoztu baten bainatu, gero... Eta hintzen duten? Hombre, gero handikan beste sauna eze batea sartu, eta gero lehor, eta azkenean, ez dakit, olen genuen zazki, baina bai, hola, zirkuito bat inbiatzen. Bai. Eta zer emaiten duen zian, zer daka bereziango saunak? Bueno, nik izango, saunak beraiek baino, saunak handaude denetek. Nire emaztean aitak inarreba zeuzkan, sauna elektriko bat hola pixuan, larri alditako zango nuke, momentita bat egiteko, baina gehiena die egurrezkoak. Eta gero daukatuna bezgarria gehienak lakuaren edo itxasoaren ertzian daudela. Orduan, saunatik erten, eta taka. Neguan izotzein da, lehen motosarrakin eta esan. Gaur egun ja, ur mangerakin da zabalik mantentzen dituzte zuluak. Eta neguan izoztutako uretara, eta udaran berriz, lakuan edo itxasoan bainatzea. Eta berezia, kulturan barruan sartuta daukatela. Osea, odolean sartuta dara mate. Mian, nire maztean amona, adibidez, sauna batean jaiosan. Bai, Eta hospitalak eta kotxiak... Erdituzun bertan? Ba, eske hori da, noza kurioso bat, mendeetan, umiak eukitzeko lekua sauna zala. Eta hori bakarrik ez, hilda gero ere gortuak saunara eramaten zituzten garbitzeko lurperatu horretikan, ez? Eta horretikan ere, lehen zandek erlijioa, sauna gauza ia sakratu izan da, beraientzat. Gauza, jaiotzakin, deriotzakin, lotuta da zein kontu, antropologoek zateute, baduela sakratutasun puntu bat, ez? Eta hori, bazeukan, galtzen ari da jakina, baina hala ere, gazteek ere ez diote musin egiten tradizio zaharrari. Jarraitzen dute. Han gertatzea hemen bertsolaritzakin bezala, ez? Tradizio zahar bat, gazteek ere hartu eta berritu dutena. Saunaren kulturarekin antzera gertatzen nahi da. Gaur egun sauna pila bat daude Finlandian, eta geota desberdinagoak, edo, bueno. Eta topaguniak dira sauna horiek ere bai? Bai. Hori da beste gauza bat, nik esan behar daukat, Finlandia, asko usatzen baina gogorrare basan, harreman aldetik, eta nik zaten Finlandiarekin amista diteko eta bi gauza gertzen, edo ondo eran, taberna, baina askotan neurretik pastutzen ginen, eta netzako nik ez dut asko eraten, datzean funtzia, edo saunan, eta sauna daleku privilegiatua jendeakin lasai eta benetan ebateko bezala. Eta horren nik hortakor erabiltzen, batez gizonezkoekin lagunak iteko eta saunan elkartuta ematen, ez dakit bilustean, fizikoki bilustean, mentalki ere pixka bilustek gela eta konfiantza egiten dela. Basan, harremanak egosteko, sukaldatzeko leku politia. Ze ona. Berezi aldi berian, ez da? Bai. Beti bilutzi sartu behar da, area txaparrotan sartzen baina, zautarrak txaparrotan opaino gantzia egin, ze. Gaizki behitzeiek. Ez, misto balin bada, danak txaparroak. Baino gantzia egin. Berezia balin badiak, gizon da emakume, orduan, normalean bilutzik. Eta lagun artean edo familian, normalean bilutzik. Baina hori ere asko usatzen, errespetik kara harria dola, eta bakoitzan nahi duen bezala juten da, baina ez dela jende azten ez behiratzen, ez komentario zeakiten, eta naturaltasun guztiz. Eta ikusten amona bat, eta jona, eta umiak, eta izeba osabak, eta familian naturaltasun guztiz. Hemen, ezagutu ez dugun kontua. Bai, hori, xerretanin, panadera, tipulinan gaina botako deu, hemen tipulinare gio botatzeko babak jarritut martxan, eta hori guantxe osten hasi dala puri-puri, ingoitutena da bertan sartu. Ona. Egia esan, egia esan, guria erra da, baina egia esan beste lurralde eta jute behan ere gauza asko ikasten dira, beste kultura batzuk, beste gauza batzuk, eta... Bai. Herrialde guztietan tokienak badira, esatzen iparra igirrek, eta ala da.
Bueno, hemen esan bezala patatak emortzen jarritugu, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Zautzaino jungo gea, Elkano auzoa zehazki, eta Ametxola etxalde ekologikokoak erakutsiko dugu bere baratzean nola baba gazten. Bai, oazen ikastea eta zeituan gabe bueltan. Iepa Joseba, zegoz gabiltza. Hementxe gaude, Zarautzen, Elkano auzoan, Ametxola etxalde ekologikoan, neu Julen Zulaika naiz, eta gaurko honetan babak erakutsiko dizkizuet. Zatozte. Gaurko honetan babaen inguruan hitz egitea tokatzen zaigu, esan hauek ere lekale asko bezala oso aspalditik izakiak landu izan duela, neolitiko garaiko aztarretan haziek topatu dira, beraz, duela desente mila urte, jadanikan babak jate ziren, ezta. Esan daiteken pare bat kontu, bat greziar garaian babak erabiltzen omen ziren, baba zuria baiezkoaren aldeko bozka mateko eta baba beltza ezezkoaren aldeko bozka mateko. Kuriosia de bezala. Bestetik Erdi Aroan, gehien bat ganaduari jaten emateko erabiltzen zen, eta hortik dator, babak ere, nolabait fama txarra ere izan duela, ganaduei ematen zitzaiolako. Baina nik uste oso jaki preziatua dela gaur egun. Babak udazken hasieran, udazken betean, erein daitezke, kasu honetan hauek beranduko baba dira, beste tanda bat erein nuen urri bukaeran, eta hauek azaro bukaera abendu hasieran ereindakoa dira. Orduan erein eta jaso apirilean hasi eta eguraldia laguntzen badu ekaina bitartean edo jan daitezkena. Babei orokorrean klima freskoa gustatzen zaie. Beraz, bero hondik sargori egunetan egur desente jasotze dute eta landare asko jipoitzen du giro horrek, ezta. Bestetik, zorriak ere desente edukitzen ditu babak. Kasu honetan gu ekologikoan ari garenez, zorrien kontra jaui potasikoa erabili genezake, baina ikusten duzen bezala amona mantangorriak ere etortzen dira gure gana laguntzera, eta hortik badabiltza batzuk, eta hiek jankada bikainak egiten dituzte zorria janez, eta eskerrak olako laguntzaileak ere baditugun baratzean, bestela dena gure kargu gehatuko litzatekelako. Desberdintasun nagusiena ekologikoan ari edo konbentzionalean, kasu batean, kimikoak, insektizidak erabiliko genitu esate baterako, hilko genituzke zorriak, baina horti dabiltzan amona mantangorriak baita ere, ezta. Orduan, gure kasuan guk ez ditugu olako insektizidak erabiltzen, eta esan, botatzen diren kimikoiek ero ondoren guk ere jate ditugula, ezta. Beraz, alik eta osasuntxuen jateko, dudarik gabe ekologikoa jatea garrantzitsua da. Esan genezake, babak elikagai bezala oso aberatsa direla, ezta. Batetik mineral asko dituztelako, burdina ere badukatelako, eta bestetik proteina ere badukatelako, ezta, proteina vegetala. Orduan, zer esan, osasunaren ikuspegitik jaki bikaina dela, ezta. Eta osasunari begiratu gabe ere, jateko, niretzat behintzat, oso goxoa dira, ezta. Tamainuz, txiki xamarra jaso ezkero, batzuk baina eta guzti, aleta guzti, jate dituzte. Pixkat handixiago direnean, barruko haziak jango dituzke, eta asko handitzen direnean berriz, barruko haziak eta batzuk gaineko azala ere kentzen diote fintasun gehiago aukitzeko. Eta, jateko, edozein modutara, ezta, hilarra bezala prestatu genitzazke, menestra batean, tortillatxo bat ere egin nezake horiekin, gordinik ere jan daitezke, nik uste dut, edozein modutare freskoa baldin badira, jaso berri baldin badira, oso bikaina direla. Eta biltzeko orduan, batzuk nahiago izatituzte baba handiak jateko, zapore gehiago daukatelako, beste batzuk fintasunan bila joaten dira, eta igual baba txikiagoak edo ertainagoa nahiago dituzte. Barrutik oso kuriosoa da, zehalako tertziopelozko algodizko tela bat bezala daukate, barrutik, babesteko. Eta hauek dira haziak, jate ditugunak. Batzuk, hauek azala ere kentzen diote, eta barruko hau jaten dute bakarrik. Eta egia da, alde handia dagoela azalakin jan edo azalik gabe. Niri gustatzen zait azalda guzti jatea, baina batzuk erauntan adibidez rebueltotxo bat egin, eta fintasun gehiago dukeola. Eta zainketa aldetik ez daukate zainketa hundirik beharrik, ura nahikoa izate duten eguan, eta orain bai, eguraldian menpe gaudela pixkat, ezta.
asko zakartuko dira giroak, beroak eta bar, asko erasango liokete. Ematen du, bat horrela, goruntzere puja berriak ematen nahi da, ikusiko du, ze moduzko guzta izango duen aurten. Bueno, Joseba, hau etxe zien Ametxola etxaldeko baban inguruan esateko geneuzkanak, esateko daukagun apurra, eta besteik gabe, ondo izan, eta hementxe gaude, Ametxola etxalde ekologikoan, Zarautzen Elkano auzoan, nahi duzuenerako. Eta bakizue, barazki freskoak, edo lekale freskoak nahi behituzue jan, onena, zuzenean, merkatura joan, eta bertan erostea baserritarrei. Ondo bizi. Hau, Julen, eta gora nekazari danak eta ekologitukoan iten mazue, are eta hobeto, ez da? Ze garrantzitsua dan hau danako hemen osasuntxu biltzeko, ez da? Bai. Bezarka da hundi bat, eskerrik asko iteken lanatik, eta, honea, bialdu, gauza osasuntxuak, ez da? Gudan ondo elikatzeko. Bezarka da hundi bat. Bueno, gurian jarraitzeko. Ningotena bakailua konfitatzen jarri, txiri-txiri, hemen dikan ale batzuk ateako ditut, olitxotan jarriko deu, hau pixka gehiago goziko ditut, gero iragatzi eta honea gaituko ditugu. Eta bestaldin behar du kurruskari hau prestatu. Hau iteko, Joseba, pusketa batekin nahiko esango, kagola? Eta txiki-txiki ingozu, bale? Txiki-txiki, eta gero ogilare bai pusketa bat hartuko deu, mamilak endu eta azal hartuko deu bai, eta txiki-txiki ingo deu, eta hori dana salteatuko deu, hola, krujinte pixka botatzeko, kurruskari pixka botatzeko. Bale, eta ingotena da nik bai, hemen oliotan ja konfitatzen jarri bakailua. Bale, ni uste hemen lapiko nekin iru pusketa horretako, nahiko izango gala. Bueno, kontatu liburuan zepto batuko deun. Zer dago liburu hortan? Liburu hortan nahi nuna da, hain zuzen ere, Finlandiako saunaren kulturaren berri eman. Hemen sauna oso asaletik ezagutzen dugu. Eta hor, batetikan kontatu nahi gendun, sauna hori, berrogei sauna horien batzuen historia, kanpinen daukagun sauna berezi baten historia ere bai, nola nondik hasi zian, arruako etxetik hartazara eta mundura zetesan, baina hainbat lekuta bai. Eta gero, Finlandiako saunaren kulturari buruz ere bai, informazioa, historia, esan nahi sakona eta bar. Eta gero, zenbait adibide, Euskal Herrian eta ingurutan, Hueskako adibide eta aipatzen da, nolatan egin duten beraien sauna eta nola bizi duten hori guztia, ezta? Hori denak. Eta bukatzeko, nire neukitatzeko poesia batzuk, poesia eta, esperientzia pertsonalagoak kontatzen ditut bertan. Hori dena jasotzen da liburu honetan. Noiz zintzen duen liburu hau? Gondela, urte pare bat, bai. Eta denbora asko egontzea liburu egiten, edo... Bai, eta esango nuke... Artxibautazen dituen gauza biltzen guntzea, eta... Egia esan, aspaldi ezin nintzen ja idazten, poesiak eta gauzatxuak idazten, edo komunikatu nahi gauza batzuk idazten, eta horiek gordetzen junitzen, baina gero beti faltazan... Kaleratu gabe, hor gelditzen zian, ez da? Eta martxan jarri behar, eta nolabait horrei forma gorputz eman behar, ez? Eta orduan lagun kazetari batek lagundu zian eta horrek ere animatu esate benga, bada ordua, liburu horietatzeko, eta hor lain gendun, elkarlanian, esango nuke urteak pasaziela, baina, behin lanian hasita, urte bete inguru edo tardatu gendun, liburu egiten. Eta sauna horiek, zuk esan dezunare bai, egurrezkoak, egurrak zerbait berezian, ere bai, ez da? Bai, natura emate igun zerbait da, ere bai, ez da? Ez da, plastikozko sauna batea sartu, fibrazko batea, o egurrezko batea. Edo elektrikoa izatea, etxien bezala, berokuntza elektrikoa, edo zuaren gozotasuna ez da gauza beha. Nik uste, milioika urte bizizan geha zuakin sukaldatu, zuakin berotu, zuakin argila lortu, eta zuak badoka magia berezi bat. Eta horren, saunan ere, netzako aldea hundila dago sauna elektrikoa izan, edo egurrakin beretzako. Ez da? Beste gauza bada. Azkenean, sukaldatzen deunian, o parrilan txingarretan zozeiten deunian, edo, Arraion bat, txurutan bat. Eta egia esan, baten bat ezatein, ni nahi oia plantxan, saborea mateo, igual ikatzarrakin indile, beretako artiakin, aritzakin, oinbaek, parrila bat. Baina baita, etxea berotzeko ere, berotzen deune eta sua daunean, nik kontuatzen ez jendia ez da lehoten,
zait, barraiadore baten bueltan bezala, ez zuei begira gelditzea. Ez que gaina hipnotiko bezala dek, ez da? Hori da, bauka. Hori, lenguan, Telebista- ateazan gauza bat, YouTubeko urteko bideoikan gehiena ikusi izana, zu bat hola. Bai? Zua garretan, bai. Zua hori. Guare telebistan ikusti jendeak hori. Baina benetako Ah, zua claro, baina. ez daukala gutxian. Baina bideoik ikusiena Bai, urtekoa. benetan? Zua geldika, nola? Katua baino gehiago, katuak eta txakurra baino gehiago. Bezain beste Bueno, gutxi, bai, alde batean gehiena, posten hala, naiz eta esaten ulertzen, guk badukagulako, Bai, baina bai, bestela bai, bai. nik faltan botako nuke zua etxian. Bai, ezta? Ba. Telebistaik ez dago, baina zua bai. Eta neguan da liburu bat hartu irakurri, musika jarri eta egon. Eta ikustekela hor txinpartak eta bestiak eta, bai. Eta piztia ere, Guri piztia ere, ere. aita esate, gure bai, askotan zaustarrak hola itxasu ibira otoia geldikan. Bai. Geldikan itxasu ibira olatuak, o aizia berjotzen belauntzen ibiltzeko, arrantza guteko, eosertako beirare Eosertako, itxasua. bai. Zitezu itxasua beira inbeste hor duz, zitezu eta... Bari ere zehose da, Harik ere xarma hori bauka, Baka magia hori hor, bauka, magia hori bai. behitzezula eta... Zeizia pentsatzen, bigotia galdetzei eta ez nahi pezen pentsatzen, Gaitasun erra da hori, Bai. Ez galdu, Gaur egun, nik zati, kontemplazioreko gaitasuna, ezer egin gabe egoteko gaitasuna, zen, aber nola bizi egan, etengabe, guretxak esatezun, oango gaztiak eta, gaztiak eginean, Bai. Ematen denbora gehiago daukazuela daneago, makinak eta euskatzu eta naiteko, baino, sekulan baino, presa gehiokin bizizate. Bai. Eta bere garaian, Eta etzainen giotokerrea. hortan... Bai, eta bere garaian, Ansiedade gehiago, etengabe estimuluen menpen ibili behar, pantalla diela eta zer dela eta bar. Bueno, saunare bada hortako, nik zatet, sauna da, leku bakarra uste dut, guantxe, jendia sartzen dana benetan mobileik gabe. Zen ja, zinea jutekea, teatroa jutekea, eta Elizare funeral bate jute mageo tarteka, haitzen dia mobileak. lenguan surfea sartu eta bat hemen surfean da katxarroak Bueno. falta guana, bai, jendeare korri gaita eta dana, jutea horrekin. Alde guztita. Bai. Eta, bai, esatezuna, katxila. Saunara ez. Eta gero, etzekio, ez da iparri zarra nun da hon, ez da? Eta no gaitea juteko hori, GPS game, gaur egun, jende ez dakik mutzen alde. Bai, tontotzen nahi aldertatik. Ordan, gauza simple horiek zua behiratia, edo saunan, edo itxasua behira edo, nik uste gorde berreko balio. Eta saunan, nahi aina aldiz alda sartu, edo sartzen zenean denboa puntuak sartu berdia, ez dakit, hor jartzeu batzutan sartzen zenean, ez dakit porikilotik gehien ez, igual zera, ez zoteko egun guztia hor, ez talako gona. Nik uste, horre oiturak eta kultura, Finlandian holako ikusterik sekulan ikusiko. Alemanak berriz, 15 minutu eta ez pasa, eta Finlandiarrak gehiago dia improvisatzekoak eta bertakure, gorputzak eskatzea gorputzak eskatzea. Bero, pixka hau behatzen azte zenean da, martxa. Tentsio bajoa izan ezkore, pixka zaitu behar. Baina ez, sauna neustez, saunaren kulturan parte bada baita ere, ez ibiltzia hor ere erlojuai behira. Zen bestela, nahiko behiratzen dugu eguneroko bizitzen erlojuai. Ordan, horrea jutezea, relajatzea. Ordan, gorputzak eskatzea izun, erten, sartu, urrotzenetan sartu, libreago. Baina egia da, normalean ez dela ordu erditik ora inor gelditzen, 10, 15, 20 minutu bueltan hor da bil. Baina, zango nuke, ez deula horten ere obsesionatu behar. Ados. Eta, adibidez, zure kanpinan, o ure derrako leku hontan jarri dezuen kanpin hontan, zen berezitasun daka? Bakit hor, kabainak ere bereziak diala, bakit saunak ere... Bai, karo, azketana da, egurrez egindako kanpina da, egurrez egindako etxolak daude, eta nien zuzen horretik ere maite mintzen leku horrekin, zen Finlandiako enborrezko etxiak gorazten zizkialako, ez da. Ordan, pentsatu, hau da leku ideala sauna finlandiar bat jartzeko. Eta ordan, ingendun, koinatua etorri zan Finlandiatik, eta biloen artean montatu gendun. Osea, bi upel, saunak upel formakoa dira. Bilak, eta gero, bainera bat daukagu kanpoan, urbereko bainera bat, dutxa hotza hartuta gero, han sartu, eta ordan, zirkuito moduko baiteko, sauna hartu, dutxa hartu, urberotan egon, eta kontemplazioan. Lasai. Eta amaka batzuk ebazkagu etzan dagoteko, edo zutik, eta horren hor, zirkuito hori horren bueltan ibiltzea. Egurra, berezia izan behar du? Ez, karo, ameskoan pagoa da, eta pagoa da, danak ibiltzen deunan, etxia berotzeko ere, orduan pagoakin berotzen dago.
que por Claro, cierto... paguakin berotu, eur hartzia, eta gero ja hartzia mantentzeko, ez da? Ez alda hola iten. Hartzia? Hartzia, o haritza, bueno, pizka luzeago izateko. Zeba, pagua bota eta bota ibili berde bezala, ez da? Baina etxian, gau osorako utzi nahi badeuzua bizirik, bai, hartia bota behar dugu. Baina saunan ez dugu hainbeste denbora. Zuizia sauna botatzen da negora. Sauna, horrek egiten, saunan pagua bakarkan. Bai, Bai. Claro, sustantzia emateko hor, ez da? Osea, pagua beti nahiko ondo erretzeu. Bai, eta gaina, eske jendia badau gandikan hortikan bizi dena, ez? Goiano, alboko herrian badaude bian nahi, egurra saltzen dutenak, eta, bueno, bakuk aile erosten diogu, zutako egurra. Eta eraikuntza, esan desun kupeloien egurra, ere bai berezi izan behar du, edo? Bueno, bai, izan behar du, pinu ez, zen pinuak... Hor urkiak iningo goean goian, ez, urkiak ez... Hor pinu handia horiek nola... Izeiak, abetu, bai, izeia. Eta egurrik honena izeia da, ez duelako izerdia botatzen. Pinua berriz, izerdia botatzen du, erretxina, eta orduan, ingo gineak erre eta gaina peatu. Orduan garbiena izeia da. Tan, ia danak izeiakin iten dute. Eta honek arrituzunak izeiakin dekarren? Izeiakin, bai. Izeia, han indaz zeuden, han intzian, eta guk ingendun enkargatu eta trailer batian ekarri zituzten, bai. Eta gero hartu eta behentokian jarri eta gero inguruko dana zatu gendun. Eraiki gendun, nola bet, espazio. Motxa, geratuko zaigu zailo, guztu, egata hemen, tokailo eta bilo, Joseba Osasuma jarra eta elkarrekin guztua gaude, baino, beste reportaia ikusi berdeu, eta gero bueltan, ikusi zutana bidera eta gaula, oinarria patatan egin da, gero hauek, gero bakailua gainen, eta honik gero ogi pixka botako jo kurruskarik iteko, eta bukatzeko ingo duna da, arrautza konfitatu. Hau, Finlandia joteko mouko, izango platera, Bai. Han, sukaldaritza ez da, behen puntu fuertia, eta... Bueno, ingo deuna da, erreportaia ikustera jungo gea, lolin gana jungo gea, gure lorezaina, eta segituan gaude bueltan. Eguerdion, Loli Zeinar garaten naiz eta beti bezala, Gorbeia Lora Zaintza Zentroan gaude. Gaurkoan zezagutuko ditugu, begira, rododendroak, ispilikoa eta leliak. Bueno, maiatzan sartu gara, maiatzan zer dakagu, maiatza da lorian hilebetia. Gaur hemen zer ditugu, begira, alde batetik rododendroak, begira ze politiak diren, kasu hontan arroxak eta moreak ekarri ditugu, eta ispilikoa, baita ere hemendik aurrera ja loratzen da goxo. Hau hemen dugun variedade hau da estoetxe variedadea. Hemen ez da oinen ezaguna baino, gu konturatu gara betiko gure ispilikoa baino lehen loratzen dela. Eta hauek dire gure betiko labandina edo hemen ezagutzen dugun labanda luxea hori gero moztu eta lehortzen galden variedade hori. Eta baitare maiatzan nola ez, aleliak. Aleliak maite ditugu pila bat bere usaiangatik. Dakata oso usai gozo bat oso politiak dire. Kasu hontan ditugu baitare olako arroxa argi bat, arroxa ilunagoa eta xurilla. Izaten dire granateak, izaten dire horillak, baina gure etxean lehenengo loratu direnak hauek dire. Zer gehiago maiatzan badaude. Ezkontza, jaunartzeak, bataiuak, denetatik izaten gala. Batzutan etortzen dire onara dendarare personak, ez dakiz geoparitu, baina olako landare bat, orduan gaurkoan rododendro polit bat apaindu egingo dugu, besterik gabe. Beti bezala, papertxo goxo polit batekin, jarriko dugu, eta gero, erakutsiko dizuet baitare, ez dakitzuek badutzuen oitxurarik, baina guk gure itxian oitxura dugu. Nola ez, umiak dauden olako bazkaritan edo afaritan edo horrela, baita ere pixka bat beureri landariakin edo lore pixka batekin beuden maila apaindu egiten diogu. Gure etxeko umiak konturatzia, goxatzia, ikustia landaria eta loria ere politia dela. Politia da oparitzeko, politia da mailak apaintzeko. Eta azkenean tontakari bat ematen du, baina niak ere oitu egiten dire, goxo ikustia etxea, goxo ikustia mailak, goxo ikustia berdin da, edo zen gauza. Orduan, halako detaile txiki bat baitare jarriko diogu, batez ere, umiak besterikan gabe hori ikasteko, hortaz disfrutatzeko.
Orduan, laxito txiki bat jarriko diogu, bueno, txikia ez, desentia jarriko diogu, eta rododendro hau oparitzeko oso polita da. Behin oparitu eta gero zer egin behar da honekin? Begira, rododendroa da, alde batetik lur azidoan egiten da, lur azidori erosi egiten da, zakotan, eta lur hortan landatuko dugu, eta gero zian behin edo horrela, gainetik berriz lurra hori bota egingo diogu. Eta zer nabaritzen da hor, osto berdi hori askoz ere politiagoa da, goxo goloratzen da, eta utien behin pixka bat gainetikan botako diogu, zertik lurran pH hori bestela aldatu egiten da. Zer gehiago rododendro egiten da goizeko eguzki batekin, edo arratsalde erditik beherako eguzki batekin, kanpuan ongi egiten da, neguan super ongi mantentzen da, berde-berdia, eta bueno, nik uste horrela oparitzeko detaile polit goxo bat izan litekela. Zeiduritzen holaxe, oparitzeko. Bueno, hau alde batetik, baino ni nere umiak. Nik nahi dut umiak oitu ikasi dezatela loria eta landaria matxatzen. Orduan begira, nik hemen adibidez dakat izpiliko bat, hau da aurreko urtekoa. Moztu egin dut pixka bat eta lehortu egin gendun. Orduan begira, besterik gabe. Umiak dauden mai batean jartzen duzu olako pikin bat, pixka bat moztuko dugu, umiak direla eta olako detaile txiki bat jarriko diogu nahi duzuena. Eta horrela, umiak, benetan, nik neritxen egin dut, ikasiko dute, zer den afaltzeko edo bazkaltzeko mai goxo bat jartzia, ez egunero, baina olako egun berexietan, eta goxo eta polita gelditzen dela. Izpilikoan usaiare badakete duzuela usaintzen, baina usaia da goxoa. Eta begira, ze polita, olako detaile txiki bat. Eta gero bakoitzak beria, etxera eramango du, ze iduritzen zaizue. Bueno, Joseba eta konpainia, gaurkoan aleliak, rododendroa eta izpilikoa ezagutu ditugu. Badakit oso latosa nagola, baina guazen erakustera gure umiakeri, landaria eta loretaz gozatzen. Hau, Paloli, eskerrik asko eta ze argita garbi esplikatzezun dana. Egia esan, Kezka badakana, bertara gunda, txak, txugun eta garbi usten dezu dana. Egia esan, hasieran esan ditun, hilu lore hoien izenak inola geldeun ez, baina gero, biztaz ezautzen ditun. Bueno, gurian jarraituko dugu. Beitu hemen, babatxo hauek ja, hemen inberdeun arrautza botata, nahiko izango zen. Txistorakin, nahiko izango zen. Patatakin, nahiko izango zen. Bakallokin, nahiko izango zen. Baina gaur kisto nahin behar digu, Kisto nahin behar digu. Akasa por la ventana. Bueno, oidek. Bueno, hemen. Inberdea biakenadek, oinberdekenaek, bilontzakok eta, zerraduna emango ja. Iriki, erditik iriki, mamila danak endu, eta iskina, fin-fina moztu, eta hemen, txistorran gainean botako dugu, bale? Hemen dakauna da, ura irekiten, arrautza eskaldatzeko, eta bakalioak indetena da hemen, beitu, bakalio atea eta hola jarri eta alboska, ikustezu hemen soltatzen ura hau gelatina da. Olio pixkate bat, baina gelatina hori, eta hemen geldituan gelatina, inberdetena dagoen ligatu. Eta hemen indetena da, olio gehiena atera. Zergatikan olio gehiagir ez talako komenik. Gio ligatze unian, gero ja botako jo olio pixka, gehiago, eta ja pilpila prestatuko dugu. Orduan, hori prestatzeko, azteko eta behin ingoetena da, bertatikan batzuak atera. Bai, hola xe. Batzuak hemen utziko ditut. Hor, geldituan gelatina eta hori dena, barra botako dugu. Eta, kontatu behar diguzu, ez dizguzula ezer kontatu Joseba, iltzunpen lanetan ibiltze zehala, ez da hori da zure ogibidia, ez da? Hori, ja. Eta, zehazki, ze iltzunpen mota egiten duzu? Bueno, denetai. Gaur egun ja denetai zen. Ni bakarrik hasi nintzen, dela 25 urte inguru, baina gero pixkanaka kuadrillo esaten hasi ginen, eta, bueno, guantxe, bulegoan 17-18 lankide gaude, oza, jende asko gezta. Eta orduan, hasi ginen, batez ere, argitaletxekin lanean, eta eskolako materialak itzutzen, eskuntza lorrekoak, orduan hori izan da gure fuertea, baina gero denetaik. Gaur egun, testu administratiboak, historia liburuak, ipuinak, literatura ere bai,
baita sukaldeko errezetak ere. Bai, Danetik, bai. Makinen, manualak eta ere bai, horako atokatzea eskigu, bai, danetik. Eta gero hizkuntzak ere... Euskaran ibiltzen dute gehien ba, o beste zenbat hizkuntza? Gehien bat Finlandiarra ze bai? Bai, tokatzen da, claro, finlandieratik edo finlandierara, bai, bietara. Bai, gaur egun, iritsi geha ja, 30 hizkuntzatik gora, eukitzea, guztira, euskera da nagusi, baina gero inglesa, frantzesa, alemana, rusira, txinera, japonera, eta baita tarteka, wolofera, senegalo hizkuntza, dokumentazioak, paperak, ofizialak eta itultzeko, eta behin kontatu genduen, zenbat hizkuntza eta itzuli da beste urteetan da, 30 gora zian, mundua globalizatzen nahi da, eta Euskal Herria ere bai. Eta horra adibidez gozatzen dezu gehiena, tokatzen zaizunean itzultzia ez dakit, errezeta bat, edo labe baten instrukzioak eta hori gogorra hori izangoa, ez da? Olakoetan ni normalezen ez da partzen, bai, olakoak ere baina ez. Errezetako bia dira, gehiago ikasten da, bai. Baina nahi gehiago gustatzen zait, bai, hezkuntzakoak, literatura alorrakoak, eta baita ere, ni neu ibili izan ezen, gobernuz kanpoko erakundeen eta elkarteen bizitza asoziatiboa eta ditzen dana, edo UNESCO-ko itzulpenak adibidez, UNESCO-ntzako ere egiten du lan, eta mundu mailako hezkuntza eta, bizikalitatea buruzko gauzak eta bat. Bai. Onda. Eta hori nunda kasua adibidez, hori ere bai? Arruan bertan. Orduan, arrua eta naparro bitarten bizizia, ez da? Arrua eta nafarroa. Arroa da, eta biletan. Eta biletan elana, hasieran naparrokoa zan sauna egin eta gozatzeko, eta deskantzatzeko, eta naturaz gozatzeko, baina azken urteotan lana ere bilakatu. Eta zenekin zaude, hau dana nola kudeatzen duzu? Bakarrik zaude honekin, bikotekin, osemegia zita, ukikutu zure bai, ez da? Baina seme alabak hemen daude, Finlandian urteak eman da gero, hemen daude lanian, eta bakoitza bere lanian nahi da. Ez dira itzultzailea eta ez da biltza sauna jartzen. Ez. Kampinak kudeatzen dute pixkat edo? Ez, hortan ez sartzen. Ez, hortako han jendia badago, bertako inguruko jendia kontratatuta, eta egia esan, oso autonomoa dira eta ez daukaten ere beharra egunero. Vale. Xemar bai, baina ez egunero. Ozenba jende sartzea kanpinan, nola da kasueko? Bueno, hanetik, bai kanpin dentzako zelaiak, bai partzelak furgonetakin autokaranekin da etortzeko, baita bungalouak ere, bungalow txekilak, hartainak, eta haundiak bai, 14-15 pertsonantzako etxe, enborrezko etxe horiek adibidez, espezialak, familian eta aldian juteko. Oiek denborakin alokatu berko da, ez da? Guain bai, neguan ez da inbeste, neguan ere jende tortzen da, baina gehiago, hain zuzen saunagatik eta sua ere badalako eta netorako protu. Baina guain azten daia, maiatzetik aurrea... Overbookina esaten, ez da? Bai. Ni uste eta guakin... Nikoa edo txikillo bat? Ondo daude. Hamen pixka zigortuko ditugu. Hau itxure erra da gaune. Erra inberdi gorkoan bai. Hemen gatza pixka gotako jot patata oiei. Bakalioa nahikoa daka. Beitu hau ere beste tanto gotako jot. Eta semeala, bota honean mesedez, Joseba. Eta semealabak, Finlandian jaiotakoak dira edo... Ez, irurak hemen jaioak. Eusu, bale. Finlandez ez zitzaiten dute, bikotiak... Bai. Emazteak miak beti itziten dira finlandieraz. Nik euskeraz. Horran, behien artean txiki ezenean finlandiera esan nagusi, eta denboakin irudia eta euskera nagusitu da. Baina, bilak, elebidun, zenbat hizkuntza itzengo dut ere, zatik ganan Finlandian inglesez bai kudeatzen da asko, ez da? Bai. De hecho, irurak jundia ikasketak, hemen ikasketak amaituak ara master bat itea, eta masterrak inglesez dituzte. Irurek, 4 hizkuntza ikasituzte, eskolatik eta etxetik, modu naturalean. Eta gero sarrena, hizkuntza salea da, eta ere 6 hizkuntzari itziten ditu. Eta nola kudeatzen dezue, adibidez, esan dezu bizizatela arrua eta naparroa bitartean, baina Finlandiara ere bidea jakingo dituzu, ez da? Home, urtero. Zer sasoitan gutzete. Zaiatu izan geha, umiak txikia zianean, txandakatzen. Gehienetan udaran, baina batzutan gabonetan ere bai, oso politia delako, eta aste santuan ere bai. Orduan, sasoi desberdinetan zautzeko, garai desberdinetan. Baina gehiago gutxi urtero. Baina helduak dira, eta bere kasara juten dira, baina batzutan danok han topoiten dugu daran. Onda. Bueno, hemen, behituzak, Aigaitu montaña egiten, Ikusteko mokoa da hori. Bai, janin goju guantxe, ikusita jan. Hemen eragarrauta puntu-puntuan dakau.
Gero han nien gogatzen naiz, nigu gamonetan junginan. Euski jatzen atatzen, Hola ikusita, egun ezitea. Baina eguzki eta gabeiak hau ezitezan. Bai. Gero hori... Hemen bizitzeko horreko horre izan berdik, Hori, Ni gazte dut honetan da bale, baina han bizitzeko, hau dantzan jundu zaita hori. Turista modura joteko, eharra da, baina bizitzeko, bueno, behaiek oitutare badaude, baina badia leku batzuk, 2 hilabete pasatu dutenak euskiek usiren gabe. Eta kontua, 2 hilabeteko gaua. Udaran aldean, ziz, claro. Gau esparranda ite unetako bai alio. Bai. Eta logurien no eskutezte hori da, bueno, loguria ala ere torzen dalako, baina bestela argitasunatik baldin bada... Ai, ama, bai, nik ikusten nun da, jo, eta gero ze hotza gaina, hoi da, etxe barrun bero, eta gero kanpo atea, eta hoi da, 20 gradutik -20ra. Bai. Aldaketa eharra. Ni pasatan hau, Laponiara jun, 30 gradu, zerpetik, kanpoan, sauna jun eta 100 gradotan sauna. 130 graduko aldia. 130, 5 minuta pustu. Eta bizirikatea, eta ondo, eta ona da. Ona zer da, beruan sartzea izenian, hotza rapatzea genean. Plazerik handilena, beruan sartzea berriro. Hori da plazerik handilena, bai. Bueno, Joseba, osa, eskerrik asko etortzeatik, hemen nindeu, eharra platera, patatak, babatxuak, bakailua, arrautza eta txistorra. Oso na. Bueno, eskerrik asko zueire. Eskerrik asko hiri, eta zueire bai horregateatik. Aurra una.